Damos comienzo a esta primera tanda con Bermeo B, que va a partir en primera posición. Bermeo B, Donostiarra B, Lutxana, Santurtzi B, Mundaka, Arkote eta Deustu. Izango diz eta onbarutarra guztea, hirugarren txanda jokoaz. Bermeo B, Bermeo listo da jabortxe. Listo, Bermeo B, martxan. Donostiarra B, Urriartze Dorraxe. Eta Bermeo Bella, bigarren txanda honei, gizonezkun lehenengo txandiai, hasieri modetzau. Urratu dezakeen argia, urtuko duen bihotza. Bihotza bezain bero zabalik, besoak eta eskuak, gorritik ikus dezagun egia, argiz beterik burua. Bateko zerik dira ueño, ez gara guazetuko, bat inon loturik deino, ez gara libre izango. Bakoitzak urraturik berea, denon artean geurea, etengabe gaitza zabaltzen, Lutxana. Inon ez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, gazela ospatzen ondaru. Eta gizonezko lehenengo txandia imotzen gola, gizonezko hiru txalde eukiko dabe gaur. Eta prest urteteko Lutxana. Bateko zerik dira ueño, ez gara guazetuko, bat inon goiderik deino, ez gara libre izango. Eguzkiak urtzen du goian, gailurretako elurra, uarkada jausten ibarrera, geldi gaitzaden onda, geldi gaitzaden onda. Eta listo, marcha Lutxana. Geldi Lutxana noti, Santurtzi B. onda. Oso ondo, dano, esan egu gizazioa data. Santurtzi beratzetik Mundaka. Martxan Santurtzi be. Eta estatzen bile Mundaka. Zure
izenik ez dakit. Utxik daude, gutunak zuen, utxik daude, oheak zuen, bete gabe, orenak zuen, utxik daude, kaleak zuen, utxik daude. Mundaka listo dago hortxe. Kantu bat da, ta urrats bakoitza zure ganaz doa. Agian da, herri bat, amets baten xerka, joan doana dator, datorrena doa. Utxik daude, kaleak zugabe. Eta hoxe, Mundaka de martxan. Arkote, urrengo izango dana. Eta Arkote atzetik ostea, Deustu. Eta Txandie, beran osotasunik martxan egongo da. Eta ja, kanpoko zuen lehenengo denborapea hartzen hasiko da, laster. Listo. Arkote behartu dago. Aurreko paladar. Eta Txandia emaieri moteko. Deustu. Zenbatzen ikasten, hasi gara orain berriz. Alde naiz kontrako, zauria zauri da beti. Zenbaki artean, nastu hoi garaien dia. Udazkenian, horbela eta aizia. Multzoan dena, errezagoa dirudi, baina aurrez aurre gaude. Zuetani, zuetani, zuetani. Minezke dator mia eta alerantzi. Bernio ben denpori, kanpoko ziagogan, 5 minutu eta 57 segundu. Tiempo de Bermeo en primera ciagoga, 5:47, cuando Deustu ha tomado la salida. Y esta primera tanda ya la tenemos cubierta y tenemos a todas las tripulaciones en la mar. Tenemos a Bermeo B, a Donostiarra B, a Luchana, a Santurtzi B, a Mundaka, a Arkote y Deusto. Y tenemos ya el primer tiempo. Bernio Guillacu, 5 minutu eta 57 segundu. Bernio B. Ze Bernio B ekarrituz.
Ia ondarru noiz, ondarru A eta ondarru B. Donostiarra ben denpori bebai, kanpoko ziabogan, 6 minutu eta 10 segundu. Atzeko zaurrera kontatzen ikasiko dut. Bernio be, hobeto, 5:07 batek, eta Donostiarra guzea, Donostiarra batek, 6 minutu eta 10 segundu. Lutxana denporia, zein joen egun. Luchana Dempori, 6 minutos eta 8 segundos. Tiempo de Luchana, 6 minutos, 8 segundos. Bost berrogeta zazpi, Luchana 6:08 eta 6:10 ondarrin bek, lehenengo ziabogan. Donostiarra be. Santurtzi B, 6 minutu eta 1 segundu. Tiempo de Santurtzi B, 6 minutos, 3 segundos. Mundaka 6 minutu eta 10 segundu. Tiempo de Mundaka 6 minutos 10 segundos. Eta Bernio Bella, Barruko denpori bile, Barruko ziabogi bile, Bernio be. Hola, nolan txaluk, mezi dabez danak. Badatoz, Bernio be. Arkoten denpori lehenengo kanpoko ziabogan. Arkotek 5:11 egin jau. Denpora, bigarren denpora honena. Bernio bek egin jau 5:07 eta Arkotek 5:11. Eta Bernio bek barrun 10 minutu eta 59 segundu. Donostiarra bebe hortxe ukibiru ja, lasterik usteko modun. Eta ondion kanpoko ziabogan, denpora honena Bernio bek. Deustuk kanpoko ziabogan 5 minutu eta 52 segundu. Tiempo de Deusto. En primera ziaboga 5 minutos 52 segundos. Donostiarra be, ziabogi bile. Gogoratu Bernio bek, 10 minutu eta 59 segundu inabela. Ia Donostiarra ben denpori izen jan.
11 minutu eta 50 segundu Donostiarra Bek. 11 minutos 50 segundos, tiempo de Donostiarra B. Luchana. Ia Luchana denpori, gogoratu 6 minutu eta 8 segundu jabela. Lehenengo ziabogan. Amaike minutu eta 38 segundu. Tiempo de Luchana en segunda ciaboga, 11 minutos 38 segundos. Sigue marcando el mejor tiempo Bermeo B, mientras vemos aparecer aquí a Santurtzi B. Recordamos que el tiempo de Santurtzi B ha sido 6:03 en primera ciaboga. Para un tiempo en segunda ciaboga de 11 minutos 22 segundos. Amaike minutu eta 22 segundu. Santurtzirek markadau bigarren ziaboga honetan. Mundaka, Arpote eta Deustu falta gazkuz bigarren ziabogan. Urrengo sartuko dara Mundaka. Eta Mundaka bigarren ziabogi bile Mundaka. Ia, animo bero. Datorren astetik aurre eta urrengune egurre monbiko data. Mundaka bigarren ziabogi bile. Gogoratu Mundakak 6 minutu eta 10 segundu inabela, lehenengo ziabogan. Amaike minutu eta 53 segundu egin jau Mundakak. Eta Arkote ontxe ziabogan, gaine. Arkotek 5:51 egin jau lehenengo ziabogan. Arkotek markadamen denpori amaike minutu eta amaike segundu. Arkotei egixe da, Arkotei ja Bermeo Bek, goixe 12 segunduko aldi, eta hirugarren ziabogi bile danak. Deustu falta asko eta amendalkor Deustu, bigarren ziaboga. Deustu 5:52 markador lehenengo ziabogan. Deustun denpori be, denpora interesanti. Amaike minutu eta 7 segundu. Eta Bermeo Bek, hirugarren ziabogan, kanpun 17 minutu eta 22 segundu. Tiempo tercera ciaboga, Bermeo B, 17 minutos 22 segundos. Y repetimos el tiempo de Deustu en segundo ciaboga, 11 minutos 7 segundos.
el segundo mejor tiempo, detrás de Bermeo B. Esperantzarik gabeko zenbait debekatua dezente, mila galduak eta inbeste gau bakarrekoa terpe, asko laugarren begiradatik betirako dirudite, paskalosteko kafeak bezain usai goxoa daukate, nik zurekiko dudana ere alakoa litzateke. Nire bizitza laburra baina zein desberdina izan da, zu ezagutu aurretik eta zu musu eman ondoren, zure iparrak nora ezaren lekuko hartu zuen, ta denboraren oneritziak erakusten du ondoen, nire bihotza zure neurrira nola egina dagoen. Zurekin nahi dut maxian barna, karroa zoro eroan, baita erantzi nahi dizkizudan prakak erostera joan, bertan zaudela sentitu nahi dut oera sartzerakoan, lotxaren mugak lertu arazi ta gehiago delakoan, erloju hotxak esnatu eta zu izatea alboan. Momentu batez nire bertsoa kametxetara bidaliz, zure usaiak atzeman dituz zoriona jodut begiz, hankak lurrera ekarri dituz hirugarren ziabogan 18 minutu eta berrogeta 17 segundu. 10.000 aldiz, hankak lurrera ekarri ditut irribarre salatariz, bazkalostera itzuli eta 10.000 aldiz, aspaldi hartu dudalakoan kafea ustu zait berri. Recordamos primero tiempo de Donostiarra B, 18 minutos 57 segundos en tercera ciaboga. Mientras que Luchana ha marcado un tiempo de 18 minutos 22 segundos. Amazortzi hogetabi, Luchanak hirugarren ziabogan. Eta Bermio ja, laster, amaitzen. Santurtzi B, 17 minutu eta berrogeta 17 segundu. 18 minututik Berutz. Eta onarte 18 minututik Berutz, hirugarren ziabogan bakarrik Bermio B eta Santurtzi B. Urrengo mundaka izango da, hirugarren ziabogan, eta Bermio B, balastera maitzen. Eta Bermio B ja, gaurko estrofa diai, amaieri moten. Bermio bek amaitxu deu benaldiarrak eta laster jakingo du eindamen askaniko denpori, baina bitxartin hirugarren ziabogako denporak mundakak einjau 18 minutu eta berrogeta 2 segundu eta arkote kostea 17 minutu eta 33 segundu. Tiempo de mundaka en tercera ciaboga 18 minutos 42 segundos y el tiempo de Arcote que ha sido el de 17 minutos 33 segundos.
Beste biden pora mongo, salde batetik, Deustu. Kanpoko ziabogan irugarrenin 17 minutu eta 39 segundu. 29 barkatu. 17, 29. Deustu, tercera ciaboga, 17 minutos 29 segundos. Y el tiempo final de Bermeo B ha sido de 22 minutos 37 segundos 56 centésimas. Hogeta 2 minutu, hogeta 17 segundu eta berrogeta 16 euneneko. Bermeo bek ilaben denpori. Estropadilla, hemen txandan ondion estropadida. Bermiok markado denpora ona, baina ezin jo guaztu hortxe. Deustu markada ben 17, 29 eta Arkotek markada ben 17, 23. Donostiarra amentxe, baina hortxe, Donostiarra be eta Lutxana. Iazte denpora itxen da ben, batak eta bestik. Gogoratu, minutu bateko diferentzien burten da bela. Donostiarra be lehenengo. Ja Donostiarra bek eta Lutxana ontxe. Ia olako txun batea edo. Txalo. Eta listo Lutxana. Donostiarra bekein jaben denpori. 24 minutu, 23 segundu eta 2 euneneko. Eta ontxe ja Santurtzi bebe ikusten dugu. Aiaten. Santurtzin txako be txaluk. Zelako gune derra gaur rondarrun. Zema gente ikusgarri. Santurtzi be ja. Eta gogoratu Arkotesa da, mundakan aurretik, kanpoko ziabogan. Osea, que hortxe torriko diz, alkarren gainen. Lutxanan denpori, 23 minutu, berrogeta 6 segundu eta larrogeta 17 euneneko. Tiempo de Lutxana, 23 minutos, 46 segundos, 97 centésimas. Y el tiempo que ha marcado Santurtzi B ha sido de 23 minutos, 26 segundos, 98 centésimas. Santurtzi ben denpori, 23 minutu, 26 segundu eta larrogeta 18 euneneko. El marcado Santurtzi B ha sido de 23 minutos, 26 segundos, 98 centésimas. Santurtzi ben denpori, 23 minutu, 26 segundu eta larrogeta 18 euneneko. Arkote, urrengo Arkote, y azkaniko palabra, kanimo mutilak. Arkote hortxe. Arkote natzetik mundako, baina Arkote ia sartzen. Ja Arkote entzako. Ia mundaka, txalorrek mundakantzako be. Eta behin mundaka sartute gero, Deustu. Ja mundakak. Esaidazu bihotz, zein isiltasun aitorre zinetan, aztu nuen bihotz, naizena oroitarazten zidana. Esaidazu Arkote gehin da denpori. Tiempo de Arkote. 22 minutu, berrogeta 1 segundu eta 10 euneneko. Eta mundakak 24 minutu, 3 segundu eta 86 euneneko. Bermio bek denpora honena, 22. Ja, Deustu.
Eta esan gehike txanda honetan denpora honena Bermio Bek egin da gela, deustun denpori, 22 minutu, 29 segundu eta 26 eguneneko. Tiempo de Deusto, 22 minutos, 39 segundos, 26 centésimas. Txanda honetan irabazle, Bermio B.